Egunon deneri, ikasturte berria hasi da eta horrekin batera gogoetak. Etorri gira zuen gana, galdera bat pausatzera, kultura eta hizkuntza bereizten aldira. Are, goazen ikustera zuen erantzunak, zatazte. Nor zaizte eta nungoak zaizte? Julien Lenkamper deitzen naiz, kanboak naiz. Eta ni Oiana Zalduber eta Aldudekoa. Amaia Lerdu naiz eta Azkaindarra naiz. Ni Elalia eta Dona Pauleko naiz. Katxin deitzen naiz eta bildozta janiz Siberuan. Somin deitzen niz, espeiziun dunien biziniz Sibiruan ere bai. Zoin hizkuntza erabiltzen dituzue zuen egunerokoan? Frantsesa, berizki. Egunerokoan erabiltzen dugu frantsesa eta euskara kurtsuetan eta elgarrekin pixkat ere. Bai, berdi. Egia ezan frantsesa eta euskara, baina batzutan egia gehienik frantsesa. Euskara pixka bat lagunekin eta familiarekin. Guen hartzin esatzen gira euskaz mintzatzea, bena ez da beti egez. Zoin da kontsumitu duzuen azken saio kulturala? Pastorala, Markusen. Entzat konzertu bat zen, Txizetara joan naiz. Irriko bestak eta ura. Fermin Gurzaren konzertua irunean. Dantza egipika bat ez dakit kontatzen denez, Eta zuretzat? Nik ere kontzertu bat udauntan Mike Towers, espanol bat da. Gehiago kultura bizitzen duzue euskaraz edo frantsesez? Bietan. Filmak eta libriak eta hola frantsesez, dantza, antzerkia eta hola euskazkan. Aste bururo, egiko bestetan eta dena, dantza ere, dena euskaraz. Zuentzat hizkuntza eta kultura lotuak dira? Bistana, Ez zola begiratu? hemen Euskal Herrian lotuak dira biziki. Hartu denbora pentsatzeko. Bai. Eta ditugurarik gauzak egiko bestetan edo ateraldi batzuetan elgarrekin lagunekin eta dena beti euskarari lotua da nintzat. Uste dut, lehen badera euskal kultura bat eta behar dela zabaldu eta... Bi gauz desberdinak dira, baina gu egiten dugu lotura bezabaltzea eta joatea bestetan edo... Beraz erraten duzu badirela bai ekitaldiak, bada bai hizkuntza, en fait lotura egiten duguna gu girela gu erraten duzularik nortaz mintzo zira. Euskal dunak, bai. Kulturaren bidez, euskara garatzen aldugu, Euskal Herri osoan, deia, eta belaunaldi guztien artean baliatzen aldugu, eta interesgarria da ikustea aldaketa batzu. Ikusiko zinuka adibidez euskal dantza emanaldi bat, baina frantsesez hitz eginik. Bai, berba ez dakiten entzat, behaier ikasteko. Beraz, ez dira baita ezpada lotuak. Ez dakit. Euskarak adibidez zeleku luke euskal kulturatik aparte, baina kulturan orokorki. Gure eguneko bizian behar dugu entxeatu euskaz aitzia eta ordin dantzak garraikide edo antzerki garraikide egiten badugu, guen hartin euskaz mintzatzen algia jale. Egin behar du ere indarra euskal kulturaren zat eta tradizioen zat beti euskararekin baliatzea eta dena. Errekonozimendu gehiago behar luke, jendek ez dute baita ezpada euskara errekonozitzen kultura mailan. Ekitaldi gehiago behar dituzke antolatu, baina ez da beti egesa. Dantza, antzerkia eta dena, gure tradizioak dira, biskat ere Euskal Herrian, beraz lotuak dira hizkuntzari ere. Euskal tresna bat da eta ez da behar gai bat izan, euskaz mintzatzen algia, gai bat izan gabe, Eta zuk zer diozu, zure ustez, hizkuntza eta kultura bereizten aldira? Erra iguzu komentarioetan. Laster arte!